Bai, nik esan behar noan, kasu honetan Gernikaren inguruan bi bertsio daudela, ezta? Alde batetik egia ofiziala, benetan gezurra dena, eta gero herriaren egia. Hau da, bombardaketa pairatu zutenek, zabaldu zuten egia, ikusi zutenaren berri eman zutenean. Beraz, herriaren egia ez dator egia ofizialarekin bat. Hori lehenengo kontua da. Kontua da, Frankoi eta trantsizio osoa herriaren egia eta egia ofiziala ere ez datozela bat. Hori kontuan izanik esan dezakegu. Espainiako 81ko estatu kolpea, Tejerorena, inork ez du sinisten Tejerorena zenik. Eta Espainiako erregeak parte hartu ez izana. Hori, egia ofiziala da, egi juridikoa da Espainia, baina herriak sinisten jarraitzen du Espainiako erregeak parte hartu zuela. Gauza bera esan dezakegu, 84an Pasaiako enboskadan. Espainiako estatuak esan zuen hori ezela izan enboskada bat eta herriak jarraitzen du sinisten hori bat dela. Beraz, esaten badugu herriaren egia eta egia ofiziala bat ez datozela, gutxienez gaur arte prozesu hori emoten jarraitzen du, gaur egun ere, Gernikako bonbardaketa eta 80 urtera, oraindik estatuaren egia eta herriaren egia ez dira berdinak. Gaur egungo estatuak onartu egiten du fascistek bombardatu izana. Esaten dute, zelanbait, italiarrei eta batez ere hauei, Alemaniei eskua joan zitzaiela, ezta? Berezko helburu militarra Errenteriako zubia zelako, eta naiz eta zubi horrek ezer ez pairatu. Eta Errenteriako zubia objektibo militarra bazen, ez da zehazten zergaitik suzko bombak bota zituzten eta zergaitik jendea fusilatu zuten. Zubi bat ezin daiteke fusilatu. Beraz, gaur egun egia ofizialak esaten du Errenteriako zubia apurtzea zela helburu militarra eta herriaren egiak jarraitzen du sinisten herritarrak hil gure gintuztela.